Tira bat, duela 500 urteko gertakarien karietara sortu zen Elkano Fundazioa bera, gertakari horien karietara baita ere ikastaro hau, eta badu horrelako obligazio bat, ez da, edo erantzunkizun bat, gure buruari galdetzeko zer den gogoratu behar duguna, nola, zergatik, eta memoriaren garrantzia hausnartzeko, eta horretarako baitu gaur hemen bi solaskide, luxuzkoak, bate Agustin Arrieta, filosofian doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta batez ere garrantzitsuena filosofia zale amorratua eta irakaskuntza zalea baita ere. Aitortu dugu baituela tximeleta batzuk, oraindik sabelean bueltaka. Eta bestetik Itxaro Borda, idazlea eta posta langilea baita ere, azken honetatik erretiroa hartuta, bestetik ez. Zaila izaten baita, idazle izateari uztea eta pentsatzeari uztea. Bueno, Agustini erronka haue plantatu zitzaionean, burura etorri zitzaion lehenengo kontua izan zen, badagoela beharra edo urgentzia bat, bereizteko zer den historia eta zer den horren kontaketa, ipuinak, tradizioak, eta ohartaraztea askotan historia gisa aurkezten zaigun hori ez dela historia. Kasu batzuetan mitoak izaten dira, gezur borobilak beste batzuetan, eta beraz errelatoaren, eraikuntzaren inguruan ariko zaigu, bektore horiekin dantzan, eta dugun erantzunkizunaz baita ere, kontalariek eta hartzaileok baita ere, ezta? Oso ondo deskribatu duzu. Aurrera. Gizarte honetan errelatoz, kontakizunez inguratuta gaudela, segurazki sekulan baino gehiago, indar handiagoz, eta horren inguruan gogoeta bat egitea interesgarria. Eta gainera, aurreratzen dizuet, Agustineko hartarazten digu baita ere, errelatoa egiten duten horiek joera dutela errelatoa gotortzeko eta egia absolutu gisa saltzeko. Eta pentsatzen dut gotorleku horren murruak edo, behar bada denboran zehar eta kultura desberdinetan ere ezberdinak izango direla, edo aitzakia desberdinak bilatzen ditugula egia horiek gotortzeko. Bueno, kontatuko diguz hori guztia nola egiten den. Bai, nahi zinen. Egun denoi, eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrak eman Joni, gonbitea egiteagatik, aukera hau emateagatik, Itxaro Bordarekin partekatzeko aukera emateagatik, une hau, benetan gogoratuko dudan momentu izango da. Nik hitz egingo dut, oroimenari buruz, kontakizunei buruz eta erantzukizunari buruz. Batez ere hiru kontzeptu horien inguruan josiko dut diskurtsoa. Eskatu didate filosofiatik zer edo zer esatea oroimenak egiten duen lanaz. Kasu honetan iragan urrun xamarra dugu jomugan, duela 500 urteko mundua, Elkanoren mundua. Elkanok beste batzuekin batera, egindako mundu biraren iragana. Eskatu didate oroimen historikoari buruz hitz egitea. Bai zientziari, bai herri mugimenduei lotutako memoria historikoari buruz. Azken buruan, oroimen ariketa hoien ezaugarriak, oroimen ariketa hoiek dituzten oztopoak, oroimen ariketa hoietan egin daitezkeen iruzurrak ekarri nahi dira gogora. Onartu behar dut lan hau handiegia dela niretzat. Ez naiz historialaria, ez naiz Elkanoren munduan edo ibilbidean aditua, filosofiako irakaslean ez. Halere, bereizketa batzuk egingo ditut, eta hainbat galdera. Erdigunean jarriko dudan kontzeptua kontakizunarena izangoa, edo narrazioarena, edo errelatuarena, Jonek aipatu duen bezala. Nire mezu nagusia hauxe da, iraganaren inguruko kontakizun mota asko dago. Eta oso garrantzitsua da, askotarikotasun horri heltzea, askotarikotasun horren barruan bereizketei eustea, narrazio motak ez nahastea. Naiz eta nahiko garbi daukadan zenbaitetan muga lausoak izan daitezkela.
Halaber, erdigunean beste kontzeptu bat jarriko dut, erantzukizuna. Ekintza batzuen gaineko erantzukizunak zehaztu nahi ditugunean oso garrantzitsua da kontakizunen gaineko zainketa lan zorrotza eta zintzoa egitea. Az gaitezen. Lehenik eta behin, gogora ekarriko dut oso modu laburrean, filosofian izandako eztabaida bat pertsona kontzeptuaren inguruan, identitate pertsonalaren inguruan. Locke, filosofo britainiarrak, identitate pertsonalaren gako gisa oroimena jarri zuen erdigunean. Protagonista nagusitako bat, oroimena. Identitate pertsonala oroimen ariketa baten eskutik josten da. Oroimenik gabe ez dago pertsona, zioen Lockek. Egon daiteke gizakia, baina ez pertsona. Ezaguna den bezala, Descartesek bere filosofiaren erdigunean nia jarri zuen. Baina ni hori orainaldiari lotzen zaio, pentsatzen ari den nia. Alegia oraintxe bertako nia. Descartesena introspekzioz harrapatzen den nia da. Lockek pertsonaz ari denean orainaldiaren kateak apurtu nahi ditu. Orain pentsatzen ari den niaz aritu beharrean oroitzen duen zeraz aritzen da. Oroimen ariketa baten eskutik zertzen da pertsona. Identitate pertsonala argazkia baino, oroimenak josten duen pelikula bada. Nahi bada, oroimenak eratzen duen kontakizun edo narrazioaren ariaz ehuntzen da pertsona banakoa. Oroimena da pertsonaren identitatea eratzen duen porlana. Alabaina, ariketa horretan iruzur edo akats mota asko gerta daitezke. Hona hemen batzuk. Oroimen ariketa pertsonak berak egiten duenez, autoengainuaren arriskua hor dago beti. Nahita egindako iruzurra izan daiteke. 2. Nahi gabe, oroimen ariketa akastu nahi izan daiteke. Beti baitago nahi gabe gaizki gogoratzeko arriskua. Izan ere, oroimena hutseginkorra da. Oroimenak huts egiten du. Huts egin dezake. Beraz, bide batetik edo bestetik, oroimenari lotutako nia edo pertsona desitxura daiteke. Nahita edo nahi gabe. Badaude beste zailtasun batzuk, ez ditut dena zerrendatuko. Baina 3. bat aipatuko dut. Irizmenari dagokionez, oroimena mugatua da. Gaitasun mugatua da. Eta haren argia iristen den tokietara. Eta argia apalagoa da iragana urruntzen den neurri berean. Eta bestelako arazoak ere sor daitezke. Oroimen ariketak beren mugak dituzte. Kontua kontu, oroimenak eraikitako ni pertsonalari lotutako narrazioa arazotsua izan daitekela pentsa dezakegu, baina ba dago alternatibarik. Nola irten, nola saiestu edo minimizatu, gutxitu, oroimenak berekin dakartzan arriskuak? Beste filosofo batek, David Humek, esaten zuen nia gauzatzen dala besteen ispiluan. Descartesek eta Lockek irudikatzen duten niaren eraikuntza introspekzioari lotuta, edo oroimenari lotuta. Bietan niaren eraikuntza niaren zilborrari begira gauzatzen da. Humek nia besteei lotuta irudikatzen du. Nia ez da autonarrazio bat. Baizik eta narrazio askoren emaitza. Oroimen ariketa askoren emaitza. Nia oroimen ariketa askoren sarean gauzatzen da. Nia neurri batean besteengan dago. Ez dago besteak aintzat hartu gabeko nirik. Hala badago ni bati buruz mintzatzea introspekziotik arantzago. Auto-oroimenetik arantzago. Niak kontakizun kolektiboen emaitzak dira. Niaren eraikuntza eremu pribatutik atera da, eta eremu publikora edo publikoago batera jauzi egin du. Hala, niari lotuta kontakizun mota asko sor daitezke. Batzuk aipatuko ditut. Autobiografia, biografia,
autofikzioa, pertsona baten bizitzan oinarritutako fikzioak, mitoak, zeintzuk dira aldeak? Bereizketa minimo batzuk egite interesgarria da, nire ustez. Irudika ditzagun 3 aukera. Eman dezagun Elkanok autobiografia bat idatzi zuela. Eman dezagun Elkanok autofikzio bat idatzi zuela. Eman dezagun historialari batek edo historialarien talde batek Elkanoren biografia bat idatzi duela. 3 kontakizun edo narrazio horietan gaia Elkano da. Baina denok onartuko genuke aldeak daudela 3 kontakizun horien artean. Nire irudipena da, biografia eta autobiografia alde batetik doazela eta autofikzioa eta bestelako fikzioak eta mitoak bestetik. Zergatik? Eztabaida korapilatsua da. Baina esango nuke lehenengo biak joko erregela berezi batzuek arautzen dituztela. Esatariako, aipatu narrazio mota horien kasuan, dokumentu berri batzuk, aztarna berri batzuk, edo edonolako lekukotasun berri batzuk agertuko balira, behartuko gintuzkete biografietan eta autobiografietan zuzenketak egitera, zuzentzera behartuta gaude. Biografia batean esaten bada Elkano 60. urtean Sevillan egon zala eta kontrakoa esaten duen dokumentu bat agertzen bada, zuzenketa egin beharko da. Edo gutxienez, importantea, eztabaida gune bat piztuko da. Ez dut uste autofikzioak eskakizun hoiek dituenik. Autofikzioa, fikzio mota bat den neurrian, beste joko erregela batzuen menpean dagoela uste dut. Fikzioa ez dena fikziotzat hartzea, fikzio sindromepean erortzea da, barkatu. Garbi utzi nahi dut, bereizketa hauek ez dakartela kontakizun mota batzuen edo baten gutxiespenik. Fikzioak oso garrantzitsuak dira. Garrantzitsuak badira ere, ez dira nahastu behar ez fikzioekin. Jakina beti egon daitezke mugarekin jolasean dabiltzan kontakizunak. Beraz, identitate pertsonalaren inguruan narrazio asko eratu daitezke. Lokek auzi honi heldu zionean gogoan zeukan erantzukizuna, gaurko beste protagonista bat. Haren ustez, identitate pertsonala erabakigarria da erantzukizunaz mintzatzen garenean. Hau da, identitate pertsonala eta ondorioz oroimena oso garrantzitsua da norbait ekintza baten erantzuletzat jotzeko. Eta erantzukizunari dagokionez, narrazio guztiak ez daude maila berean. Hau da, gutxi gorabehera defendatu nahi duan. Fikziotik gertuago dauden narrazioek ez dute partida hori jokatzen. Elkano ekintza baten erantzule izan dadin, ez fikziozko narrazioi erreparatuko diegu. Horregatik, fikzioaren eta ez fikzioaren arteko bereizketa egitea oso garrantzitsua da. Fikzioak eta ez fikzioak oso modu bestelakoetan ebaluatzen ditugu. Denak narrazioak badira ere, denak kontakizunak badira ere, denetan oroimena garrantzitsua bada ere. Epaitegi batean, erantzukizuna finkatu nahi direnean, gertatzen den prozesua ez da fikziozkoa. Gogoan izan Hannah Arendten Eichmann Jerusalemen, liburuan aztertzen den epaiketa. Fikziotik gutxi. Ideia hauek kontuan hartuta eman dezagun urrats bat aurrera. Eman dezagun gure gaia ez dela nia edo identitate pertsonala, baizik eta taldea. Talde identitatea. Talde identitate hori ere narrazio batzuen inguruan josten edo ehuntzen da. Nolakoak dira narrazioiek? Aurreko kasuan bezala kontakizun mota asko dago. Eta kontakizun horietan guztietan oroimen ariketak daude. Guztietan. Kontakizun mota bat esaterako kontakizun historiografikoa da. Eta historiografiak bere ezaugarriak ditu, bere joko erregerak ditu. Koherentea izan nahi du, lekukotasunak eta aztarnak ia evidentziak balira bezala tratatzen ditu, saiatzen da azaltzen edo ulertzen gertatutakoa, horretarako hipotesiak, interpretazioak edo narrazioak garatzen dira, eta bar, eta bar. Nire iritzian kontakizun historiografikoa ez fikzioaren aldean kokatu behar dugu, eta horrek ondorioak ditu.
Hala bada, historiografia eztabaida gune bihurtzen da. Nun zuzenketak egiten diren. Nun ezagutza partziala eta hutseginkorra lortzen den. Nun bestelakoak diren interpretazioak aldi berean bizi daitezkeen. Hori bai, eztabaida batean. Zorrostasuna, zintzotasuna, zehaztasuna historiografiaren ezaugarriak, bertuteak edo helburuak izan behar dira. Historiografian oroimenak badu zeregina, oroimena forma desberdinetan, iragana gertuago edo urrunago dagoen. Besteak beste norbanakoen eta taldeen oroimen ariketa zuzenak edo zeharkakoagoak, dokumentuak, lekukotasunak, aztarnak, tabar. Nire iritzian historiografiaren ezaugarria da horrelako eztabaida gune bat sortzea. Nun aipatu joko erregelak betetzen dituzten narrazioak kabitzen diren. Asko izan daitezke. Baina historiografiaren ezaugarrietatik gehiago edo gutxiago edaten duten bestelako narrazioak ere sor daitezke. Talde oroimena, herri oroimena, oroimen kolektiboa, oroimen historikoa deitzen dana, kontakizun historiko didaktikoak, fikziozko narrazio historikoak, tabar eta bar. Horrela, beste mutur bateraino iritsi gaitezke. Nun fikzioari edo mitologiari lotutako narrazioak kokatu daitezkeen. Gehiago edo gutxiago edan dezaketenak historiografiari lotutako narrazioetatik. Baina beste joko erregelak dituztenak. Fikzioak diren neurrian. Fikzioak eta ez-fikzioak bestelakoak dira, biak oso garrantzitsuak, baina bestelakoak. Galderak, zalantzak, kezkak. Talde identitateari dagokionez, narrazio horiek maila berean jarri behar aldira. Hau da nire buruan dagoen kezka. Lokek pertsona identitatearen oinarrietan oroimena jarri zuen, baina ez zuen gehiegi arakatu kontakizun edo narrazio motetan. Izan ere, oroimenari lotutako narrazio mota asko egon daitezke. Horregatik galdetuko nuke, zeintzuk dira aintzat hartu beharreko kontakizun motak pertsona identitatearen kasuan? Eta talde identitatearen kasuan? Ikusi bezala, defendatu dut ez-fikziozko kontakizunak giltzarri direla. Batez ere, eta hau azpimarratu gabe, batez ere, erantzukizuna jokoan sartzen bada. Eta erantzukizuna oso kontzeptu ohikoa da gure egunerokoan. Erantzukizuna, justizia, erreparazioa eta horrelakoak dantzan jartzen baldin baditugu, ez fikziozko kontakizunak erdigunean jarri behar direla uste dut. Eta horrek noski eskatzen du ikerketa. Kasu honetan baliabide garrantzitsu gisa oroimena erdigunean duen ikerketa. Askotan nagusitzen dira fikziotik gehiago duten kontakizunak, eta haien gainean eraikitzen dira talde identitateak. Zer esan? Honek zer nolako ondorioak ditu? Zer egin haien aurrean? Sekula ez liokete euli bati egalik enduko liburuan, Eslavenka Drakulik, idazle kazetariak dioen bezala, egiari gabe ez dago justiziarik. Eta eranzten du, Kroazia egia horretatik urrun dago oraindik. Aipatu idazlea noski kroaziarra da. Berak dio, guk ikasten genuen historia gezurra zen, iruzurra. Gerra dauka gogoan. Iruzur horren ondorioa izan da gerra neurri batean. Beste faktore askoren artean jakina. Hau da, Drakulikek faltsua ez den historia eskatzen ari da. Iruzurra ez den historia aldarrikatzen du. Horrelako iruzkinak zentzuzkoak izan daitezen, beharrezkoa da onartzea badagoela narrazio bat edo batzuk egia helburu dutenak. Idazleak, ondo ulertu badut, amesten du kontakizun historiko objektiboago baten gainean eratutako Kroazia batekin. Idazleak ikerketa egin nahi du, jakin nahi du zer gertatu zen, jakin nahi du gertatutakoaren erantzukizuna nun dagoen,
nortzuk diren erantzule. Berriro ere agertu zaigu erantzukizun kontzeptua. Horrek eskatzen du eztabaida, ikerketa, zorroztasuna, zehaztasuna, zintzotasuna. Horrek eskatzen du kontakizun mota bat. Hannah Arendten kasu ere ekar daiteke ona. Irudipena daukat, gertakari lazgarrien aurrean, narrazioen borroka borborka jartzen dela. Pentsa dezagun guregandik gertuago edo urrutiago dauden bigarren mundu gerran, Espainiako gerra zibilean, Balkanetako gerran, Irakekoan, Siriakoan, Ukrainiakoan eta beste hainbatetan, eta noski Ameriketako deskubrimendua eta konkista. Esaterako, Hannah Arendtek nire ulermenean kontakizun ofizialak batez ere Israelen nagusi ziren kontakizunak astindu zituen Eichmann kasuaren inguruan eratu zuen bere kontakizunaren bidez. Kontakizunen arteko talka gertatu zen. Beste behin erantzukizun kontzeptua erdigunean, holokaustoren gaineko erantzukizunaren auzia zegoen erdigunean. Talkak ez du zertan totala izan, talkak ez du zertan ezerezean utzi kontakizunen bat, baina desadostasunek eztabaidagune berriak dakartzate. Noski, Arendten kontakizunak kritika latzak jaso zituen. Kritika ez fikzioaren helburua eztabaidagune horiek sortzea da. Eta Arendtek bere ekarpena egin du. Eta hori da bidea ez fikzioaren esparruan. Arazoa sortzen da jendeak benetan sinesten duenean, azkeneko narraziora iritsi dela. Halakoetan eskuarki ondorioak latzak izaten dira. Arendtek matizatu nahi izan zuen, edo matizatu zuen kontakizun ofizial judua. Arend bera judua izanik. Eta eztabaidak jarraitzen du. Kontakizun batek egia helburutzat edukitzeak ez du esan nahi kontakizun horrek bakarra, absolutua, azkena edo betirakoa izan behar duenik. Esan bezala, ez fikzioaren esparruan eztabaida gune bat sortzen da. Ikerketa esparru bat, esparru ireki bat, esparru argumentatibo bat, lekukotasunei, oroimenari, astarneei, dokumentuei men egiten diena. Jakinaren gainean egonda, oinarri horiek guztiak ere eztabaidagarriak direla. Eztabaidagarriak izateak ez du esan nahi barra libre dagoenik. Ez du esan nahi edozein narrazio posible denik. Narrazio eta asko posible dira, joko erregelak errespetatzen dituzten neurrian. Azken aldian, zenbait testuingurutan irakurri edo entzun dut, Euskal Herriaren historiari lotuta edo elkanori lotuta, edo elkanoren garaiari lotuta, edo iragan hurbileko Euskal Gatazka delakoari lotuta, kontakizuna aldatu behar dela. Kontakizun ofiziala deritzonari aurre eginez paradigma aldaketa aldarrikatu da. Azken buruan, kontakizun ofiziala alde batera utzi behar dela aldarrikatzen da. Ez da nire asmoa paradigma aldaketa kontzeptuan arakatzea. Kontzeptu hori 20. mendean, 60ko hamarkadan, zientziaren filosofo eta historialari batek plazara ekarritako kontzeptua da. Jendeak ez badaki ere. Arrakasta itzela izan duen kontzeptua bestalde. Nabardura bat besterik ez. Susmoa dut jende askok paradigma aldaketaz mintzatzen denean, aldarrikatzen duela beste kontakizun baten premia dagoela. Noski baietz. Orain eta beti. Kontakizun orori ongi etorria eman behar zaio. Aipatu joko erregelak, aipatu balioak, aipatu helburuak jarraitzen dituen bitartean. Hala baina norbaitek uste badu kontakizun berria, kontakizun alternatiboa, azkeneko kontakizuna dela, edo alternatibo den hori absolutua dela, edo azkeneko hitza dela, nire iritzian oker dabil. Kontakizun berriak, zarrak baino hobeak izan daitezke. Baina edozein kasutan kontakizun berriak, kritikak, hobekuntzak, zuzenketak, aldaketak jasotzeko prest egon behar du. Horrelakoa baita ez fikzioaren bidea. Bestela arrisku osoa dago berriro ere fikzio sindromepean erortzeko. Eta esparru batzuetan, esaterako erantzukizunaz mintzatzen garenean, fikzio sindromea arriskutsua izan daiteke.
Adibidez, zein da Elkanoren erantzukizuna esan dezagun Amerikako kolonizazioaz ari garenean? Elkano imperioaren morroia izan altzen? Nortzuk dira gertakari lasgarri haien erantzuleak? Horrelako galderak dira, buruak dauzkagunean, fikzio sindromeak ez du laguntzen. Historiografiaren zutabe nagusietako bat testigantza edo lekukotasuna da. Testigantza edo lekukotasuna zentzu zabalean ulertuta. Testigantza zuzena, idatzia, dokumentatua, pertsona batena, talde batena. Liburu gogoangarri batean, Injustizia epistemikoa izenburua, 2007 urtean, Miranda Fricker, pentsalariak, sendo argudiatu zuen, talde asko eta asko baztertuak geratu direla lekukotasunaren gurpiletik. Ez dute aukerarik izan hitz egiteko. Eta hitz egin dutenean ez zaie kasurik egin. Hori, injustizia bat izateaz gainera, Frickerren arabera, giza ezagutza kamusten du. Alderdi askotatik. Zeresanik ez iraganari lotutako ezagutzaren kasuan. Nun, esan bezala lekukotasuna zutabe nagusietako bat den. Itxarobordak, salbaiak gogora ekarriko dizkigu. Elkanoren balentriaren kontakizunetan entzun alda salbaien ahotsa? Behar beste entzun alda? Entzungo alda? Besterik ez. Eskerrik asko. Tira, erreferentzia filosofikoz jositako solasaldia izan da, espero ziteken bezala. Ez daki baten batek urgentziarik duen horrela berehala galderarik botatzeko, bestela iruditzen bazaizue, Itxarobordaren txandaren ostean badugu tartea eztabaidarako. Bai? Bueno, bai, iaia Agustinek egin dizu sarrera. Bota dit gaia. Bai. Kolonialismo kulturala zariko zaigu Itxaro, orain dela 500 urte, konkistaren ostean eraiki zen mundu orden hori, neurri handi batean privilegio zuriaren gainean eraiki zen, eta galdera da, ia privilegio zuri horrek gaur egun zein forma hartzen duen, edo nola ezur mamitzen den, batetik, ia zuriok badugun horren gaineko kontzientzia, ote garen gai hori identifikatzeko, jabetzeko horretaz ez da, eta hirugarrenik eta behar bada garrantzitsuena, ia noiz izango ote garen gai, kultura horri, kolonialismoaren kultura horri eta privilegio zuruari buelta emateko hori eteteko. Ez dakit erantzunik daukazun, edo galdera gehiago, nahi duzunean Itxaro zurea daitza. Uste dut gaia handiegia hartu dutala niretzat, batzutan olako erokeriak, olako desafioak botatzen dizkiogu gure buruari, baina orain Agusek eta zuk bota erreferari behar diot erantzun. Lehenik egan nahiko nuke zuk egan duzunetik kolonizazioa bestearen niaren ukamena dela. Eta hori gogoan atxiki behar dugu, salbaiak zer diren ikusteko eta ondorioztatzeko. Eta aipatuko dut ere, zuk egan duzuna, aipatu zuen, arduraren hori, ardura eta erantzukizuna, hainbeste mundu aldatzen ari da, nun galdera horiek ere gure aurpegirat zartatzen diren. Hor ditugu galdera horiek, eta erantzun behar diegu, edo ez, gure halen arabera. Beti hasten ditugu gure tekstoak 500 urte. 500 urte pasatu dira, mundua konkistatu zuten Europarrek, kontinenteak beren jendez eta beren pentsamenduez estali zituzten, ito zituzten, sekulan bere posizioak galdezkatu gabe. Beren konkista naturala zen, elizak eta botere politikoek Europaren superioritatea finkatzen zuten. Eta itxuratzen zuten, eta filosofoen laguntzarekin,
Elizaren laguntzarekin ere egandutan bezala, zientziak eman dezagun Descartes, hori ere hemen dugu goiz honetan, gure artean, Descartesen irudirat, zientzia horiek naturaz jaun eta jabe egiteko bezala erabiltzen dira. Bere orduko ideia nagusia zen natura behar zela menperatu, eta natura horretan konkistatzen ziren herrialdeetako jendeak ere baziren, abere, zuhaitz eta itsaso eta horiekin batera. Baina gauza bat bada Descartesen erranean entzuten da bezala hori, komzi. Eta guk, gure aintzinekoek, konkista eraman zutenek, komzi hori ahantzi zuten. Naturaz jaun eta jabe egin behar zutela sinetsi zuten. Amerikak Txinarat edo Indiarat heltzeko bidearen erdian kausitzeko zoritxarra ukan zuten. Aurkitu ziren ekialderat, ez sortalderat, zibazen ontzien eta konkistatzailean bidean halako barrera bat bezala. Eta hori behar izan zuten gainditu urgunago joateko, eta gainditze hori egin zuen Magelanek eta Magelanen bidaia hori Elkanok bururaino eraman zuen, beraz duela 5 urte. Amerika horiek eta Afrika bi kontinente izan dira, Europaren joko eremu krudel gisa. Afrika jadanik aspalditik ebena egurraren merkatua zen. Ebena egurra beltzak ziren, hala deitzen ziren, le bois d'eben, eta hainbat portu aberastu dira trafiko horrekin, eta Amerikak ideki zirenean, Amerika ebena egur horrentzat merkatu erraldoi bat zen. Zenta Ameriketan suposatu dute etzela autoktonorik, etzela jenderik, terra nullius eta rateldu zirela, eta behar zela eskuak, besoak eta gorputzak behar zirela lurralde horien ustiatzeko, esplotatzeko, eta beraz hainbat portu Europan aberastu dira ebena egur horrekin, esklaboekin, ara nola Bordele, hemen Gutarik Urbil edo Nantes edo hainbat portu. Egan behar da, ere, deskubritu zituzten lurralde etako salbai horiek, arima gabeak bezala kontsideratu zituztela, eta sistematikoki eliminatzeko. Aitzakia on bat zen hori, gero Valladoliden gertatu zen alko eztabaida bat, 1550ko apirilan, salbaiek arimarik baote dute gai horren inguruan. Eta hor, eztabaidatu ziren Fray Bartolomé de las Casas, Erdi Ameriketako apez konkistatzailea, eta Juan Sepulveda teologoa. Eta atera zuten eztabaidaren buruan, neurri batean salbaiek, salbai honek bederen harima bat bazutela. Egan behar dut ere, kari hortarat, badirela hainbat eta hainbat diskurtso ospetsu, eta horietarik bat da Frantses Asamblea Nazionalean, 1885, Jules Ferry batek egin zuena, kolonizazioaren filosofia laburbildu zuen, eganez, frantsesez eganen dautzuet, eta gero itzulpena edo behar bada ulertuko duzu, nik itzuli beharrik gabe. Il faut dire ouvertement qu'en effet, les races supérieures ont un droit vis-à-vis des races inférieures. Il y a pour les races supérieures un droit, parce qu'il y a un devoir pour elles. Elles ont le devoir de civiliser les races inférieures. Arraza superioreek beren betekizuna da horientzat arraza inferioreak zibilizatzea. Eta ideia hori materializatzeko diskurtso berean erraiten du Europak behar duela munduan edatu argia eramateko, jakintzaren argia eramateko salbai horiek.
Eta salbai horietan gu ere gira, gu eta frantses estatuko lehen kolonizatuak gira, Euskaldunak, bretaindarrak, gure niak, hainbat aldiz ukatuak izan direnak Frantzia eta Europa munduan bagna lehiatzera joan aintzin. Hor ikusten dugu badela aspalditik, beraz, agaza, goren mailako agazen eta behe mailako agazen arteko sailkatze bat, eta batzuetan iduritzen zait oraindik ere badugula sailkapen hori gure buruetan, batzuetan entzuten direlari komentarioak lagun beltz bati buruz edo mandezagun beltz batek ezin du zuri batek duen jakitatea bere ganatu eta gauza asko ezin ditu egin beltz batek beltza delako. Beltza beraz, agaza aparagokoa. Eta ideia horiek zabaldu ziren, biztan dena, hizkuntzen alorrean ere bai. Frantsesa eman dezagun hizkuntza unibertsala dugu, eta frantsesaren azpian dira beste hizkuntza guziak. Sailkapen hori 19. mendetik daukagu, eta uste dut batzuetan oraindik ere bizirik dagoela eztabaida hori Frantzian eman dezagun duela gutxi, molak legea eztabaidatu zelarik, diputatu batzuen diskurtsoa, 19. mendeko diskurtsoa zen hizkuntza gutxituen buruz. Erraiteko aldaketarik ez dela alde hortarik. Baina, erraiten aldugu ere, beste gauza bat, teoria horik oro, agaza superioreak, agaza beherekoak, horiek guziak Auschwitzeko esperientziak, Auschwitzeko gertakariak, horgo sarraskiak, neurri batean erlatibizatu dituela. Teoria hori guziek eraman dute Auschwitzerat, eraman dute Europa. Agaza, goren mailako agazak, behe mailako agazak. Eta beraz hor, beste paradigmo, beste gogo eta ingurumen batean sartzen gira, nahiz eta kolonialismoari buruz ez diren gauzak oraino hainbat aldatzen, edo aldatu. Eta horregatik, zuk aipatzen duzun Ana Arenten agerpena Eichmann Jerusalemen liburu hortan, ere gogoan atxiki behar dugu. Hori aztertzen baitu, zerk eraman duen Europa onartzerat, Auschwitz bezalako gertakari sarraski bat, exterminazio sistematiko bat, Europar guziek onartu dutena, ezer erran gabe, baina hor behar dugu gogoan atxiki ere, Ameriketan edo Afrikan exterminazio asko ere ezer erran gabe Europarek onartu zituztera. Gaurko egunean, ikerketa eta teoria feministen hildotik, uste dut subalternoen, ala deitzen dituzte, inguruko gogo eta bat ari dela edatzen, aspaldiko, 85ean atera zuen Gayatri Spivak indiarrak Can Subaltern Speak. Subalternoak hitz egin dezakete galdera bat egiten zuen. Eta liburu hortan hori agertzen du. Hitz egiten aldutenez, hainbat eta hainbat mendez hitza ukatu zaien jende horiek. Subalterno bilakarazi dituzten jende horiek. Humanoen kategoriara eta berriz ekartzen alditugu. Europaren eta Amerikaren ikuspuntutik biztan dena. Izan dira ere beste teksto batzu biziki garantzitsuak, eman dezagun Frantz Fanonen lanak, munduko damnatuak, edo Le Damne de la Terre, hor ere psikologia aldetik kolonizazioak ze eragin zuen pertsonen gan, horre aztertzen du hori. Beste liburu batean, Maska Zuri, Laru Beltz, Masque Blanc, Peau Noir liburuan, horre kolonizatuaren zeregina, bizimodua, berea ez den maskara baten azpian, hori du aztertzen. Beltza izanik, zuri bat bezala bizitzea edo pentsatzeak, ze eskizofrenia mota sortzen duen. Hori liburu biziki garantzitsuak dira. Eta ere,
uste dut aipatu behar dudala hemen Aimé Césaire handiaren Cahier d'un retour au pays natal, munduko poesia kaieretan aurkituko duzue, Inigo Arrambarik euskaratua, teksto biziki importanta da, justoki, kolonizatu baten ikuspegitik bere herri kolonizatua nola ikusten duen jabetzeko. Eta egan behar da, anekdota gisa, behar bat ez dut sobera denborari, anekdota gisa liburu hori ez zuen Martinikan idatzi, bera Martinikakoa baitzen, baina idatzi zuen Jugoslavia ohiko itsas bazter batetako egoitza batean, olako 40 eguneko bakartasun batean. Eta hor, egin zuen kolonizatu gisa bere etxerat itzultzeko bidaia poetiko hori. Euskaraz baduzue, egan dut munduko poesia kaieretan irakurtzen alduzue. Bi horiek, aipatu ditut beraz, Frantz Fanon eta Aimé Césaire, biak Martinikarrak ziren, eta subalternotzat ote zeukaten beren burua Guaiatriz Pivakek ulertzen duen moduan. Ez dut uste subalternotzat zeukatenik beren burua, Aimé Césairek bederen ez, Aimé Césaire izan baitzen frantses asambladako deputatua, lehen deputatu beltzetarik izan zen Bigarren Mundu Gerla ondoan, eta beraz aldi berean beltz koloreko subalternoa izanagatik botere kolonialistaren mekanismoetan parte hartzen zuen. Bazuen alako behar da eskizofrenia bat bere poesian agertzen dena. Erraiten nuke Gramsciren eredua edo ideia edo irudiari jarraikiz sistema kolonialaren kolonizatu organikoa zirela, beraz Frantz Fanon edo Aimé Césaire edo hainbat intelektual, ateraiak kolonizatuen legoetarik. Eta Pariseren irudi universalistak harrapatzen zituenak. Nere galdeak, behar da luzatuko nahi, baina bo. Nere galdeak dira kolonizazioa eta zuriaren privilegioak, zure aipatu duzuna, eta hori izango da ene gaurko hildoa, Europaron kontzientzia txarraren ezaugarriak aldira. Eta uste dut momentu hauetan, kontzientzia txar asko badela teorizatua eta praktikaratera mana, justoki kolonizazioaren ondorioen ebazpenak eta ikusten ditugularik. Cristobal Colonen ondotik, Elkanok beraz munduaren itzulia bukatu zuen, eta denen xedea zen, etzen Amerika konkistatzea zen, Indiako espezien bidea nunbaitik zulatzea. Beraz, saiatu, ipagalderago ere Kanadan, Samuel de Champlain batek, saiatu zuen, hormadietarik, Txinarat edo Japoniarat bide horren urratzea. Hori izan zen 1603 eta 1620 arte hortan. 13 bidaia egin zituen, eta bitxi da, eta uste Kolonek eta Elkanok eta Magellanek eta denek hasiera batean, berak bizi ziren denboran autoktonoekin harreman kasik naturala edo berdintsua eraman zutela. Alde batetik, ez zutelako behar bada pentsatzen, beste lurralde batzuetan bizidunik izango zenik, eta bestetik autoktonoen beharra zutelako lurralde horietan beren bideak eta urratzeko. Beren bideak aitzina eramateko. Beraz, Champlain horrek Kanadan, Quebecen, populu autoktonoekin harremana eraman zuen, salbaiak deitzen zituen, baina ez zuen haienganako herrarik edo gorrotorik. Hauen behar gorria zuen
Kanada eremu zabal hortan bere bidea egiteko. Lekuak deskubritzeko, hor ziren aberastasunak, eta bereziki bilatzen zuen Txinarako bidea, iparraldeko bidea deskubritzeko. Salbai onak bazituen, salbai onak bere alde ari zirenak, eta biztan dena, salbai gaiztoak ere bazituen, eta salbai gaizto horietan baziren euskaldunekin, bretoiekin, normandoekin, edo inglesekin lanean, aspalditik lanean ari ziren salbaiak, indioak, amerindioak. Beraz, bere hala gertatu zen alako mozketa bat Kanadan, edo Quebecen, indio onak eta indio txarren artean, eta indio onak biztan dena Champlainen aldekoak ziren. Eta behar dugu hoitarazi, garai haietan 1600-etik 1610 arte hortan, hemen bertan gertatzen zirela sorgin auziak. Sorgin izia hemen bertan gertatzen zela. Beraz, bi fenomeno horiek aldi berekoak izan dira, eta egan behar da, frantses botereak hemengo marinelak eta denak nahi zituelarik zuntzitu, denbora berean, Kanadan, Quebecen, halako veto bat eman ziela bretaindarrer, euskalduner eta ingleser, populu autoktonoekin merkataritza eramateko. Hori behar dugu gogoan atxiki. Eta lehen, behar bada ez lehen, baina Europaren lehen violentzia izan zen Ameriketan, Ipar Ameriketan, Quebecen eta Kanadan. Egan behar da ere Samuel Champlain hori Quebec hiriaren sortzailetzat ematen dela, Quebecen berean, baina Quebec hiria bazegoen bertako algonkin indioen eskutik eraikia. Beraz, kuku bat bezala sartu zen, jadanik sortua zen leku batean eta hiri batean, eta hori da kolonizazioa neurri batean, kukuarena egitea. Alde hortarik, Champlainek merkatua bere ganatu zuen, eta iraganaz, uste dut, alako tabula gaza bat egin zuen, jadanik implantatuak ziren Europar komerziante eta gantzale horiek gehiago ez zuten komerziorik egiten ahal. Hor hasi zen ere, bosteun urte iran duen eliminazio sistematikoaren topea hor eman zen. Eta hori da orain kezkatzen gaituena, ze gertatu den, gu kezkatzen gaitu, baina ere Kanadako edo Quebeceko edo Ameriketako indioak ere, amerindioak ere galdera bera eramaten dute, beren buruetan, ze gertatu zitzaigun duela 500 urte, duela 400 urte, nola izan ginen hain ahulak Europar konkistatzaile ez jakin horien aintzinean. Josephine Bacon poema bat irakurriko dizuet, frantsesez eta euskaraz. Eta Josephine Bacon inu poeta bat da, 74 urte ditu, eta doidoia azken urte hauetan buruak altxatzen dituzte Kanadako indio populuek, hainbat eta hainbat eskandaluren karietarat, bagnategien eskandaluak eta zapalkuntzak eta lur desjabetzeak. Eta horrengatik Kanadako gobernu federalak azken hamarkada hauetan beste ikuspegi bat zabaltzen saiatzen da bere autoktonoer buruz. Les anciens marchaient sans cesse. Ils tiraient leurs traîneaux sur la neige, et quand elle fondait, ils naviguaient. J'ai perdu la trace de leur passage vers la terre dénudée, sans guide pour m'orienter. Arbasoak etengabe ibiltzen ziren. Leragiak elurrean errestatzen zituzten, eta nabigatzen zuten elurra urtzen zenean.
lur biluziak haien pasatzearen aztarna galdu du. Orientatzeko gidarik gabenago. Hara hor, 500 urteko historioa labur biltzen da, eta batzuetan aski da poesia bat, gure bizitzen dugunaren erraiteko. Beraz, hori da, poesiarekin eta berriz bizitzen aldugu, subalternoak hori eskaintzen digu. Zentagu hori, Euskaldun gisa, subalterno senitzen gira Europa mailan eta baina 500 urte horietan askotan Euskaldunak izan dira kolonizatzaile ere, denbora berean. Hori ere gogoan atxiki behar dugu, hainbat Lope de Agirre bat, edo badira Etxebeste jauna, eta horiek denak ere kolonizatzaileak izan dira justuki Ameriketan. Eta horien kultura ez dugu, horien ondarea ez dugu askotan aipatzen, baina hor dago. Hor dago eta nolabait eliminazio sistematiko horien minak ere hor dira, bai kolonizatuak izan direnen baitan, baita ere kolonizatzaileen baitan, zenta min horiek neurri batean horien ardura gure ere baita, oraindik. Gayatri Spivak indiar pentsalariaren kezkarat itzuliko gira berriz, subalternoak mintzatzen aldira, hori da galdera. Eta gu subalterno gisa mintzatzen algara, egiten dugu, arazorik ez dugu. Nondik mintza daitezke subalterno horiek? Noraino onartzen diegu beren hitzaren legitimitatea? Norenak dira erabiltzen dituzten hitzak? Eta nor dago hauen entzuteko prest? Hori liburu batean plazaratu zituen galdera hori guztiak Spivak andereak, indiara jatorriz, 85ean, errandotan bezala. Eta neurri batean zen frantses teoriaren kritika bat. Frantses teoriak Deleuze eta Foucault eta holako ospe handiko filosofo horiek ez zutelako Spivaken iduriz subalternoen bizi esperientzia islatzen nahiz eta populuaz eta zapalduez hitz egiten zuten. Izan da, 85ean izan da lako bihurgune bat, eta behar bihurgune hortarik gu ere gogoetatzen ari gira gaurko egunean. Urgunago joateko, pixka bat, ondar hamarkada hauetan, deskolonizazio olden ondotik, kolonizatuen ikuspunduari interesatzen hasi zaizkie ikerlariak, kolonia horietako ikerlariak, bai eta kolonizatuen artekoak ere. Violentzia handi batekin gertatu zen deskolonizazioa, Europak eta Amerikak, Ipar Amerikak ez zituelako gogo honez laxatu bere lurraldeak, ustiatzen zituen bere lurraldeak, eta uste dut violentzia horiek oraindik ere jarraitzen dutela, bai kolonizatzaileen gogoetan eta bai kolonizatuen pentsamenduetan. 1947an, Tunisiar jatorrizko Albert Memmi idazleak portrait d'un colonisé, kolonizatu baten portreta edo argazkia liburua atera zuen, eta liburu horrek bazterrak inagosi zituen Frantzian bederen, zenta frantses edo giro frankofonoan publikatu baitzen kolonizatuak eta bereziki Pariseko intelektualak pixka bat
nola egan, akusatuak bezala sentitu baitziren. Eta Pariseko intelektual batek hori ez du bat ere maite. Hori behar dugu gogoan atxiki. Hala ere Jean-Paul Sartren aintzintxolasarekin plazaratu zen, eta ez dakit euskaratua denez. Bilatzen duzue euskararat ekarriak diren ekarriak izeneko atal horietari batean, eta hor aurkituko duzue behar bat. Eta hor, Albert Memiren liburu hortan, gauza bat argi ondorioztatzen da, kolonizatua eta kolonizatzailea biak ontzi berean dabiltzala. Biak fenomeno beraren, nola egan, gorpuz beraren beso berak direla. Lotuak direla, destinuak lotzen dituela, kasik betirako kolonizatua eta kolonizatzailea. Eta hori biziki garantzitsua izan zen denbora haietan, eta justoki Frantzian Algeriako gerla bizi-bizia zegoelarik, euskaldun asko ere, iparraldeko euskaldun asko ere, gerla hortarat deituak izan zirela badakizue. Hori ere gogoan atxiki behar dugu, zenta beti pentsatzen dugu euskaldunok kolonizazio bortitz eta gogo horietarik kanpo egon girela, ez baina gogoan atxiki behar da, bi estatuko kide ere bagirela, eta beraz destinu horiek ere partekatzen ditugula, nahi ala ez, bereziki gerla kolonialen edo gerla orokorren baita. Kolonizatuak, eta hori da, bigarren gerla ondotik argi gelditu dena, oldartzeko eskubide hartzen du. Gerla deskolonialak, edozein eskualdentzat, Frantziarentzat, Portugalentzat, uste dut Espainiarentzat pixka bat 19. mende bukaeran izan zirela, Bolivarekin eta independentzia jaidura horiek. Beraz, kolonizatuak oldartzen dira, eta orduan afera aldatzen da. Aldatzen da gerlak gertatzen direlako, eta egia da, batzuetan gerlarik gabe, eta kolonizatzailea eta bi botereak adosturik ere izan dira independentzia aldarriak eta independentziak praktikatuak. Baina gehienetan gerlak izan dira, eta gerla horietarik bat, Frantzian bederen aski traumatikoa izan dena, iparraldeko gaztentzat barne izan da Algeriako gerla. Urrunago joan gabe badugu gerla dekolonial baten lekukotasuna gure artean berean, gure artetik joan ziren gure herritarren ahotik. Eta egia da, gerla hori traumatikoa izan zela soldado kolonialentzat ere, zenta ez zuten txekulan argiki hortaz hitz egin. Izan zen pixka bat ahalgegarria berentzat ere. Zagutzen genituen gure herrietan eta parantesis bat egiten dut, ez dakit denbora dudan, baina gure herrietan eta baziren Algeriatik itzulitako gazteak eta sekulan aipatzen ez zutenak Algeriako gerla, baina aipatzen zuten 14ko aipatzen zen, bigarren mundu gerla aipatzen zen, baina gerla kolonial hori sekulan ez. Erraiteko ze traumak ziren ere kolonizatzaileen armadetako soldado jada beren herrian kolonizatuentzat. Hor bada pixka bat panpina erusoen nola egan, irudi bat erabiltzen alduguna, zenta kolonizatua, ez da beti kolonizatua nola egan, absolutuan. Kolonizatua izan daiteke ere bere herri kolonizatzailean kolonizatua. Eta pixka bat galduko naiz, baina hori egan nahi nuen. Egan behar da ere, kolonizatuak denbora haietan, beraz dekolonizatzearen garaian, bere filosofiak behar zuela martxan eman, eta kolonizazioaren ondorietarik bat da
egia, lurraldeak ustiatzea, okupatzea, gerlak egitea, minerarak eta ustiatzea, eta hori guztiak, baina ere da kolonizatuaren espirituaren ustea. Ahas ustea, ni hori, eta aipatu duzu, ni hori erabat ezeztatzea. Eta beraz, dekolonizazioaren denboran, kolonietako intelektualek eta gehienek Europan ikasiek behar izan dute beren lurraldearekiko filosofia iraultzaile eta askatzaile bat martxan eman. Eta askotan gertatu da, eta uste dut Euskal Herrian ere hori gertatu dela neurri batean, kolonizatuen eliteek balio babesleak edo gerizatzaileak plantan eman dituztela, eta neurri batean kontserbatzaileak izan direla, ere. Denak joan dira iragan mitiko baterat, eta behar bada orduko munduari egokitzen ez zitzaion beren historioaren garai baterat, garai mitiko horiek, eta uste gu ere ara joan girela, berriz deskubritu ditugu, berriz gure mitologiak, Mari eta Barandiarenek egin zuen lan hori 20. Mende hasieran. Eta beraz, kolonizatuen balore kontserbatore horien berriz moldatzeak eman zien kolonizatuei borrokatzeko aitzaki bat. Borroka elikatu zuen intelektualki eta batzuetan etikoki ere, ideologikoki, eta behar bada guk ere neurri batean kolonizatuak giren moduan euskal nazionalismoaren iturrietarat balin bagoaz, Sabino Aranaren teorietan, eta hori berriz hori aurkituko dugu fenomeno hori. Bagoaz iragan mitifikatu baterat, eta iragan mitifikatu hori hiperkontserbatzailea da. Baina horren beharra badugu aintzina joateko eta kolonizatzaileari buru egiteko. Guk eta munduan zehar hainbat eta hainbat mendek. Hemen idatzi dut atzerakoiak, baina ez zira baitezpada atzerakoiak, da iragan mitiko bateko baloreak. Egan behar da, eztabaida handiak badirela, izan direla, beraz, dekolonizatzearen ondotik, gerla asko izan dira, hil asko izan da, tragedia asko bizi izan da, Europarek eta ez zutelako gogo honez lasatu nahi, justoki, konkistatua zuten eta ustiatzen zuten mundu hori. Kultura mailan, uste kultura mailan deigarria da, Europako museo askotan, aurkitzen dira, eta kendik Afrikako, edo Ameriketako, edo Kanadako, edo Quebeceko populuen irudi eta gauza guziak aurkitzen dira Europako museoetan. Nahi badugu joan ikusterat nola ziren Daomeko erresumako sinesteak edo sinestearen gauzak bagoaz Pariseko Quai Branly museorat. Eta dekolonizazioarekin, eta hor da postkolonialismoaren ondorietarik bat, da dekolonizazioarekin Afrikako eta Hego Ameriketako herriek beren ontasunak, beren aberastasunak galdegin dizkiete Europako museoai. Baina Europako museoen erantzuna askotan izan da, noizbait itzuliko dizkizuegu, eta hori gertatzen da ere Greziako partenoiko frisa horiken, noizbait itzuliko dizkizuegu, baina momentu honetan ez zarete gai holako aberastasun unibertsala baloratzeko edo balioan emateko, edo erakusteko, edo zaintzeko. Hori da postkolonialismoaren egitekoetarik bat da, konsideratzea nahiz eta estatu hori guziak independenteak bilakatu diren eta beren destinuak beren eskuetan hartuak dituzten neurri batean, sinestaraztea ez direla gai
gauza eta aberastasun unibertsal horiek beren gain hartzeko, intelektualki. Eta uste dut hori eta dela azken denbora hauetan bizitzen dugun gauza bat, eta aski argigarria. Eta gero, gertatzen da ere deskolonizazioarekin batera, eta orain postkolonizazioaren garaian baigira, Europak beti, egiten dut Europak, baina da Ipar Amerika ere, Europak beti sartzen duela bere eskua, eman dezagun Afrikako estatuetako aferetat. Bada, Frantzia mailan, France-Afrik izeneko egitura politiko eta ekonomiko indartsu bat, kolonizazioko egoera beste moduz jarraitzen duena. Eta hor, biztan dena, beste ustiak eta maila batean gira, enpresa handiak Afrikan dira, Dakarren, Kamerunen eta hainbat lekutan. Eta beraz, hortik, ustiak eta esplotazioa egiten dute. Eta egia da, guk ere, esplotazio horien ondorioak premiazkoa ditugu, eman dezagun gure mugikoren mineral arraroak edo lur berezi horietak premiazkoak ditugu. Bestela hori gabe, ez dugu mugikorrik, ez dugu orain ezagutzen dugun erosotasun holakorik bat ere. Sustatzen dituzte ere herrialde horien arteko ez egonkortasun politikoak. Hortan Europarrak beti txapeldunak izan dira. Banatu, zuek banatzen zaituztet, nik gobernatu ahal izateko. Hori da, divize pour régner. Eta hori uste dut denek lehen eta orain multinazionala horien buruzagiek ere buruan dituzten hitzak direla, eta aspalditik egiten direnak. Achille Mbembe ikerlari kamerundar bat da, eta berak irakasten du Johannesburgeko unibertsitatean, eta bere gogoeta da dekolonizazioaren memoriaren inguruan. Ze huts egin dute kolonizatuek gaurko egoeran izateko. Zertan egon dira estatu kolonializatzaileen buruzagietarik edo pentsamenduetarik hurbil edo hurbilegi. Eramaiten du hor gogoeta interesgarri bat eta momentu honetan eramaiten du hori eta deitzen ditu kolonizatuak gogoetatzerat. Beren rola, historio hortan, zer izan den, horren inguruan gogoetatzerat eta ikusterat zer egiten alden, zulo horietarik ateratzeko. Zenta, postkolonialismoa, kolonialismo mota berri bat da. Eta neokolonialismoa berdin. Beti ez dira ateratzen duela 500 urte edo gehiago sartu ziren zepo hortarik ateratzea zaie herrialde askori. Hemen gogoratuko ditut, aipatu dugu eta zuriaren privilegioa, hori nik ere askotan entzuten dudan hitza da. Gogoratuko ditut, orain denbora hauetan, momentu eme hauetan, bidasoa zeharkatzen duten beltz horien mugimendu hori, gogoratuko dut. Topoan ere gurutzatzen ditugu, eta horiek, gazte horiek, migranteak deitzen ditugunak, gazte horiek denak dira justoki 500 urteko historio horren emaitzak oraindik ere. Hori behar dugu gogoan atxiki, eta behar bada beste begi batez kontsideratzen ahalko ditugu gazte horiek oro, eta nola ere beren bizitasun hori ere beste molde batez hartzen ahalko genituzke Europa honetan. Beti kanporatzen ditugu, beti violentzia handiekin, eta
Hendaiako mugan hor dira poliziak edo ibai ertzetan. Eta da ere hartzen agintuzke mundua hola eginda. Mundua debekuz debeku eta debekuak gaindituz osatu da mundu hau. Eta da desafio permanente batean aintzinatu da mundua. Eta uste dut, hori muga pasatzen dugunean, topoz edo otoz edo autobusez, hori gogoan atxikitzen badugu, uste dut urratsa handia egiten dugula munduaren ulertzeko bide hortan. Behar bada argituko zirezte, adibideak Frantziako egitura kolonialaren eta postkolonialaren inguruan direla ikusiko duzuenean. Hori, enetzat etxemplu argigarria da, zenta Frantzia betidanik estatu unibertsal bat bezala kontsideratu da. Frantzia ez da edozein herrialde. Unibertsaltasun horretatik kanpo diren pertsona eta herrialdeak hutsaren hurbilekoak dira. Frantzia horrek, eta ez ditut frantsesak aipatzen, Frantzia mitifikatu horrek zer nahi egiteko eskubidea du munduan barna, eskubide morala eta eskubide politikoa ere bai. Eganezake, behar bada, erresuma batuen kolonizatze sistema nahiz eta oso bortitza izan den, edo Espainiarena, edo Portugalena oso bortitzak izan diren, ez dutela hala ere neurri unibertsal hori beren baitan hartu. Ez dira senditu unibertsalak. Ena frantses kolonizazioak hori ukandu bere ideian. Barkatu eskatu behar dizut. Bai, ari naiz bukatzen. Arin bukatzeko. Bai, ari naiz bukatzen. Ari naiz bukatzen. Bai. Ara, zuek ere ari naiz bukatzen. Egan nahi dut, Frantziak badu espiritu unibertsal hori, sentsazio unibertsal hori, eta beraz, eskubidea du zer nahiren egiteko munduan barna. Ustiatzeko, jendeak apalesteko, eta bar. Eta horren karietarat nahi nuke gogorazi, eta ez da hain aspaldikoa, 2007an Sarkozy presidente horiak Dakarren egin zuen diskurtso batean, Afrikarrer, Dakarreko Unibertsitateko gazter, erantzien berriz ere gazte horiek, alta horietarik zenbait, Ameriketako unibertsitaterat, eta joango dira irakasterat. Horiek erantzien historiatik kanpo gelditzen zirela oraindik ere. Historia kolonizazioak eta postkolonizazioak egiten zuen, baina gazte horiek oraino, diplomak ukan ala ez, erraiteko beti jarraitzen duela gogo eta kolonial horrek nahiz eta dekolonizazioa gertatu. Eta horrekin behar bat afinituko dut, ez da Belgikaren kasua. Belgikak azken asteotan barkamendua eskatu du, ez du baitezpada barkamendua eskatzeak gertatu dena iraganean zuritzen, baina hala ere egin dute urrats hori, eta parlamentuan inkesta batzorde bat sortu dute kolonizazioak eta postkolonizazioak sortu minen aztertzeko. Eta Patrizio Lumumbaren gorputz zati bat ere itzuli diete simbolikoki justoki Kongoko boterei. Eta hori ere simbolikoki uste dut gestu azkarra dela. Ipar-Ameriketatik etortzen zaigun zuriaren privilegio kontzeptuaren inguruan ez ote da, hori da nire galdea, galde hutsa da, ez ote da gordetzen edo estaltzen Europaron gogoetan kokatzen den halako gaizkizate bat edo kolonialismoaren denboran eta postkolonialismoaren denboran eragin ditugun minen karietarat. Hori da galde bat. Privilegio zuriaren konzeptu horren inguruan ara. Zuri giren ala beltz. Ze ateratzen ahal dugun konzeptu horretarik, eta uste dut gero eta gehiago zabaltzen ari dela gure artean, eman dezagun senditzen dugu hori, muga pasatzen dugularik, uste dugu zuriak garelako ez gaituztela kontrolatzen. Behar bada,
behar bada, dena kontrolatzen dituztenean, batzuek paperik ez dute, eta hori ere, beste galdera bat izan daiteke, edo beste ikusteko modu bat izan daiteke. Gero egan behar da ere, justuki Achille Mbembe eta filosofo eta ikerlari eta historialari horien ikerketen ondotik, eta ere Ameriketatik etortzen zaigun beste kontzeptu bat ere badugula, woke kultura. Woke kultura, eta eman dezagun Frantzian hori ez da bat ere pasatzen. Trufatzen da woke kulturaz, eta pentsatzen da dela subalternoaren, oldagaren ezaugarrietarik bat. Eta ez delarik hori. Woke kultura da, erraitea hemenago kontuan agenezazue, eta bar, ez du. Uste dut, azken urte hauetan hori badugula pilpilean Europan, galdera horiek oro, zuriaren privilegioa, woke kultura, eta beti bada, borroka bat, duela 5 urte hasi ziren ez. Abiatu ziren kolonizazio eta horien ondotik. Eta Salbaiaren figura, Salbaia netituluaren tituluan dago, Salbaiaren figura hori. Eta Salbaia zer da? Zer erraiten dauku Salbaiaren figurak? Zer da guretzat? Salbaiak algara, ala bestea da beti Salbaia. Hori dira ene galderak, eta uste dut badugula bide luze bat egiteko justoki Europan bereziki, gure baitan dagoen espiritu kolonial horren erlatibizatzeko. Eta horrekin bukatuko dut. Eta uste dut posible dela Europak eta Ipar Amerikak eta konkistatu dituzten herrialde horiek guztiak harreman orekatuago batean kontsideratzea eta elgarren artean bizitzea privilegiorik aipatu gabe. Eta arrazializaziorik ere aipatu gabe, arrazializazioa postkolonialismoaren beste elementu bat dela iduritzen zaitalarik. Hara, ez dut aipatu liburu bat irakurtzen alduzuena euskal literaturakoa, Bernardo Atxagaren Zazpietxe Frantzian, justoki, Kongon gertatzen dena, Kongo Belgikarean, eta hori irakurtzen alduzu euskaraz da, eta justoki mende hasiera, 20. mende hasierako giro batean kokatzen da, eta uste dut hemen aipatu ditudan gauza zenbait, aurkitzen aldituzu erazuek ere zuen aldian, eta euskaraz. Barkatu luze izagatik. Ados, eskerrik asko. Hain justu amaieran bota duzun galdera bati heldu nahi diot, bi hitzaldietan aipatu dira testu inguru batzuk iraganekoak, oso muturrekoak behar bada, Amerikaren konkista batetik, Afrikako herrialdeen kolonizazioa bestetik, Auschwitz ere atera da mahai gainera. Uste dut guztiontzat oso erraza dela testu inguru horietan bereiztea zein izan zen ni eta zein izan zen bestea edo zein izan zen Salbaia. Baina gatozen orainera eta ona Euskal Herri globalizatura, nahi baduzu Euskal Hirira, gure artean nor da ni, nor da bestea, zerk ezartzen du muga hori, ez dakit arraza ote den, klase soziala, generoa behar bada baita ere, eta horiek baldin badira mugak, iruditzen zait lausotu dela apur bat puntua, eta ez garela bakarrik ni edo bakarrik bestea, baizik eta gure identitatea badabilela batetik bestera saltoka, hain justu ni, esate baterako izan naitekelako privilegiatua zuria naizen enean, baina esate baterako Tafallan bizi den euskal hiztuna balima naiz, ziurazki Salbaia izango naiz, bestea izango naiz. Baina era berean privilegiatua izango naiz, Bidasoa erreka zeharkatzen ausartzen den gazte baten alboan, edo privilegiatua izango naiz baita ere, naiz eta emakume izan, etxeak garbitzen edo gure zaharrak zaintzen 7 egun eta 24 ordu zaritzen den emakume latinoaren alboan. Hortaz, nor gara, gaur egun, argi daukagu, ni, bestea? Ez dugu batere argien ustez,
ez duru bate argi eta eman dezagun zuriaren privilegioaren ideia hori botatzen dugu, behar bada kontuan hartu gabe, ez duela baitez bada laguaren koloreak egiten privilegioa egiten du batzuetan, bena askotan ez du egiten. Uste dut, Arthur Rimbauden egan bat sartzen ahal nukela, bere poema batean, Illuminazion sailortan, egiten du, je et notre, ni bestea naiz, edo beste bat naiz. Eta uste dut, hortarat, helduak izanen ez gareno, arazoak ukanen ditugula kolonizazioak eta kolonizazio oso bortitzak eta suntzitzaileak zuritu edo lagutu duen mundu honetan Europar gisa bizitzeko. Zailtasuna handiak ditugu eta horregatik behar bada ateratzen da zuritasuna privilegio bat bezala. Eta egan duzun bezala, ez da beti privilegio bat. Batzuetan zuri izatea gure artean berean ez da kalitate bat. Egan nahi dut, alde hortarik... Zein kasutan, Itxaro? Ez dakit, izan zaitezke zuria eta gaizki kontsideratua zure jendartean, zure sozietatean, hori gertatzen da. Ez da, arrazismoa, eta egia da, gai hori guztia arrazismoaren tematikak zeharkatzen duela. Arrazismoa da min bat mundu guztia zeharkatzen duena, eta gure ere biztan dena, eta arrazak badira, eta orain gure munduetan, eta bereziki feministen artean, badugu intersekzionalitatearen tematika hori, ezaugarri guztiak urutzatzen dira, eta hor, nun kokatzen giragu. Beti zuriak eta beti europarrak eta beti euskaldunak eta Euskal Herrian bertan euskal mundu euskaradunekoak gira eta beti gure piramida beti maiten dugu puntaraino. Ikusteko azkenean behar bada jendarte eta pertsona dislokatuak girela eta bizi girela individualki gehien bat eta biltzen girelarik, biltzen gira bizpairu, lau, bosten artean. Eta uste dut alde hortarik privilegioa aipatzen dugularik, batzuetan beltzek ere ukan dezakete, beltzen privilegioa zurien herrialdean, eman dezagun Hego Afrikan, beltzek dute, berreskuratu dute beren beltz izateko privilegioa, hori ere gogoan atxiki behar dugu. Gauzak erlatiboak dira, eta behar bada, nik azken ene tekstuan erlatibotasun hortarat deitzen dut, erraiteko jendeak, gure aita xaharrak egiten zuen, jendeak jende dira. Eta ideia basiko eta simple hortarat heltzeko hainbat eta hainbat krima, hainbat teoria letal, hilkor eta behar da. Ena uste dut hori dela helburua eta egia da ere, zurien privilegioa aipatzen dugularik eta erraiten dugularik eta nik ere hori senditzen dut muga pasatzean. Muga pasatzen dutalarik topotik jaustean, bamba, Nikola, nene nortasunagiri berde xuria erakusten diet, poliziek, eta lehoan diren beltzek, burua apaltzen dute, batzu esaiatzen dira pasatzerat eta ez dute lortzen, eta beste batzue burua apaldu, eta berriz topora joaiten dira. Egan nahi dut, zuritasun, zuria izatearen sendimendu hori garantzitsua da, eta neurri batean, ez dakit egokia den, eta gure zuritasunaz damutzea edo senditzea ez dela gurea da, halakoak gira, eta beltzak dira, eta besteak, eta kulturak gaitu batzen, ez gaitu laguaren koloreak edo orain modarat etorri da ere, nik ez dut bat ere maite, baina berdin du, hor dago, arrazializazioaren gai hori. Badira, orain, ikerketa batzu arrazializazioaren inguruan egiten dira.
Baina, kontuan edukitzen badugu espezie humanoan arrazarik ez dela. Zertan gira, eta hori egia da, gure kontradikzioetarik bada, feminismoak ditu termino hori guziak ekartzen. Eta zuriaren ikerketa feministak hain indartsuak izan ez balire duela 30-40 urte, gaur aipatzen ditugun tematika asko, ez gindituzke aipatuko ere, alde hortarik eskerrak eman behar ditugu feminismoari ere, neurri batean. Behar bada kolektibo horrek jende arrazializatuak irisgarriagoa ikusten duelako bereizketa horrekin amaitzea baino, bere aldea goraipatzea. Ez dakit, Agustin, zuk inoiz ikusi duzu zure burua, edo sentitu duzu zure burua besteen multzo horretan? Gutxitan. Agian hizkuntzari lotuta edo golako, baina, gizona, zuria, mendebaldekoa, ez dakizer, uste dut eskalan nahiko goian nabiela, aldortatikan, orduan. Aipatu ditugun ezaugarri haue guztia, generoa, arraza, sexu orientazioa, zerrenda luzea da. Harrigarriena da, iaia guztietan mailaketa ikaragarri badagoela, ez? Badagoela goiko partea eta beko partea, eta feminismoak eta beste mugimendu asko ekarri dutena da horren kontzientzia. Eta ni uste dut fase horretan gaudela, baina oraindik oso urrun... Zer da, gizakiaren ezaugarri inerentea, klasifikazioa edo zer azalpen eman diezaiokegu horri? Klasifikatzea saihestezina dela, baina klasifikazioak zaindu behar dira, hobetu daitezke, kaltetuak utzi gabe bidean, eta uste dut hori dela egin behar duguna, baina oraindik gaude oso aldez aurreko fase batean, kontzientzia hartzen, ez? Feminismoak ekarri du generoaren hauzia, baina genero menpekotasuna betikoa da. Toki guztietan, garai guztietan, eta kontzientzia iritsi da, iritsi den momentuan, eta oraindik oreka xamur lortzeko oso aparte gaude, oso urruti gaude. Eta kontzientzia hartzeko behar horren aurrean, eta lehen aipatzen genuen kontaketa de relato hegemoniko horren aurrean, ze tresna dauzkagu? Bereizteko lehen aipatzen zenuen fikzioa eta egia edo bintzate... Nik uste dut, aipatu dut bukaera aldera, ez bizkat, Miranda Frikerren liburutik nik ikasi nuena da, lekukotasunari dagokionez, ahots batzuk bazterrean usteak zer nolako kalte egiten dion, ez bakarria pertsonari, garbi dago, justizia bada, ezagutzari, relatoari, kontakizun historikoari. Eta berak hori mai gainean jarri du emakumei lotuta, arrazismoari lotuta, baina gaur Itxarok ekarri du kolonialismoaren auzia eta beste hainbat talde bainikan. Orduan, ahots horiek plazara eraman behar dira. Eta oso urrun gaude egoera orekatu batetik. Hori horrela egiteko urte luzez niak edo erabildu du justifikazio gisa besteak ez jakinak dira edo behintzat ez dira letra larriz idazten den kultura horren jabe eta behar bada jakintza arrakala hori edo heziketa arrakala hori baliatu da inposatzeko kontakizuna zein den egiazkoa, ez? Gaur egun hezkuntza salbuespena, baina gurean bederen universalizatu den honetan zein da arrakala? Nola da posible? Nik uste dut, nire diagnostikoa ez da inbaikorra. Nik uste dut, unibertsalizatua, baina nik oreka batetik oso urrun ikusten dut egoera horrein. Orduan, ahots asko eta asko ez dira entzuten. Eta lana handia daukagu. Baina nola gauzatzen da hori? Nola da posible hori oraindik horrela izatea? Ze tresna baliatzen dira horretarako? Tresna... Garai batean hori zen justifikazioa, ez? Hauek ez dakite, hauek ez jakinak dira, beraz ez diegu ahotsik emango, hauek ez dute arimarik. Gaur egun zein da justifikazioa?
Nik uste dut justifikazioa botere bat atxikitzean datzala. Eman dezagun woke kultura salatzen dutenek hori dute gogoan. Beren lehentasuna txiki nahi dute. Eta lehentasun hortan dira gizonezkoak, zuriak, Europarrak eta Amerikarrak. Eta hainbat ezaugarri. Eman dezagun norbait hasten da, lagu beltza delarik, hasten balin bada Europaren ezaugarri simboliko batzuen kritikatzen edo egitera. Berehala, botatzen zaio woke kulturaren akusazio hori. Eta woke kultura da, justuki, subalternoek edo zapalduek erabiltzen dutena, beren buruak iratza garazteko. Woke, awake, aditzetik dator. Baina, hain da, eman dezagun Frantziako prentsan edo telebistetan, edo zoin oldar beltz batek eginik, edo arabear batek eginik, edo euskaldun batek, edo bretendarek eginik, sartzen dute woke hitzaren barnean, eta deskalifikatzeko. Oraindik ere mundu berri honetan, hainbeste gauza dakizkigu orain. Kolonizazioari buruz, dekolonizazioari buruz, badakigu jendeak munduan barna berdinak direla, eta lagu koloreak ez duela muntarik. Hala ere, bada beti olako minoria bat, privilegio horiek zaindu nahi dituenak. Privilegio zuri horiek. Ameriketan dira WASP, White Anglo-Saxon Protestant. Uste dut hemen ere, bada hori. Eta uste dut beste aldetik, mundu honetan, Europan eta Ipar Amerikan, munduak berriz mozten ari direla. Berriz badirela onak eta txarrak, badirela eskuinekoak, eskerrekoak, badirela zuriak, beltzak, badirela arabearrak, badirela indiarrak eta europarrak. Bada alako berriz bi bandotan gogortze edo malgortze saio bat. Hori ikusten dugu hauteskundetan. Ikusi dugu Trumpen garaian Ameriketan, ikusten dugu Brasilen, Bolsonaroren aroan, eta ikusten dugu ere Europan eta Hongrian, eta adibide bat emaiteko Frantzian ere bai. Parlamentuaren duela gutxi Pariserat igorri den parlamentuaren irekiera ekitaldian, adineko diputatu batek, parlamentuko zaharrenak, deitzen da Jose González, pie noir horietarik da, egan nahi dut Afrika, Algeriatik kanporatu kolono horietarik, egin du mintzaldia, zaharrena baitzen parlamentukoa, egin du mintzaldi nostalgikiko bat Algeria frantsesaren inguruan. Eta inork ez du txistukatu, pasatu da bere diskurtso normal eta natural bat bezala. Egan nahi dut, ari dela gure mundua, guk, behar bada, espero ginuen libreago zatekena, berdintsuago, zuzenagoa, ari da berriz, nola egan, berriz finkatzen, gogortzen, bipolarizatzen, eta hori Euskal Herritik kanpo, eta hemen ere gauzak badute ondorioa hemen ere. Izate baterako kezka handiz begiratzen diot hezkuntza sistemari eta eskolari, ez? Hori da, esparru bat aukera ematen diguna gai hauek lantzeko, oreka hauek lortzeko generoari dagokionez, arrazari dagokionez, sexu orientazioari dagokionez. Eta nire irudipena da gaizki guazela. Bideo okerretik gabiltzala, esate baterako mundu honetan mugikortasuna ikaragarria da, gero eta jende gehiago dator kanpotik ona esan dezagun, pertsona horiek eskoletara juten dira, baina eskoleak bilakatzen ari dira getoak, gero eta gehiago. Euskal Herrian, Eta hori ez da elite baten kontu bat, da jendearen portaera. Esan jendeak ateratzen ditu umeak
eskoletatikan, bertan, etorkinen kopurua handiegia denean, horrek zailtasunak sortzen dituelako, maila askotan, eta zaila. Orduan, leno esandakoaren aritik, ni oso urrun ikusten dut oraindik egoera hori. Ados nago zurekin. Atzera pausoak, txaloak esan duen bezala, ematen ari direla. Argi eta ez da eliten kontua da. Eta inkluso integratu nahi dutenei ere ukatzen zaie integrazioa zenbaitetan, buru datorkit esate baterako Otxarkoagako eskolan aurten izan dutela ikasleek euskaraz ikasteko aukera lehen da bizikoz sortu zenetik. Eta ikasleen 80% gora hijitoak dira. Bertan, orduan urte luzez aldarrikatu den zerbait da, integraziorako aurrera pauso bezala eta ukatu zaiena. Lehen aipatu dituzu konponbidea, ni konponbideak nire daukat barita bat, eta gauzak oso konplexuak dira, baina eskola erdigunean jarriko nuke, eta uste dut hor gabezia ikaragarria daude, hemen bertan. Uste dut aldektari bai, agazen duzu, ez gira prest, kanpotik etortzen zaigun jendeari ateak irekitzeko. Ez gira bat ere prest. Nahiz eta goren historia kolektiboan, ipar eta ego artean, hainbat aldiz goere kanporat joan giren, eta... Elkartasuna erakusteko esparrua, benetako elkartasuna erakusteko esparrua hori da. Bai. Esparruetako bat. Bai. Kanpotarrak denaren asko eta askotarikoak daude. Ukrainarrak edo bidasoa zeharkatzen duten beltzafrikarrak, omen dira. Ez omen dira berdin hartuak, eta ez dira berdin hartuak. Eta hori ikusgarria gelditu da. Aurten, gure azken hilabete hauetan, egia da, batzuek denak dira, gerla eta ezin bizietarik iesi etortzen direnak. Gehienak hemendik pasatzen dira. Ez dira gelditzen, batzu gelditzen dira, baina asko ez dira gelditzen. Gehienek hiri handiak dituzte lehian, eta gehienek ere Inglaterrarat joan nahi dute, iduriz arrazakeria gutxiago delako, eta integratzeko ahalmen handiagoak direlako Inglaterran. Egia da, alde hortarik mugimendu herrikoiak eta altxatu direla galdera hori eginez. Zergatik hartzen ditugu hainbeste Ukrainiak gerla horretarik ies, eta zergatik ditugun hainbeste nekezia Senegaletik, Kamerunetik, Gineatik, Kongotik, eta beste hainbat herri Afrikatik, hemendik pasatzen zaizkigun horien ongi hartzeko. Baina hori ere, uste dut, Europaren arteko, zurien privilegioaren ezaugarrietarik bada. Ukrainiarrak gehiengoan, ez erraiteko beren osotasunean zuriak dira, eta Europarrak dira. Beraz, bada, alako elkartasun implizitu bat herrialde horren artean. Europarrek ez dutena justoki beltzen ganako, eta nahiz eta egoera horroko hortan badiren jendeak, urratsak egiten dituztenak, migrante beltz horien bideak erresteko. Uste dut, azken denbora hauetan entzun dut hemen, halako kuluar humanitario baten idekitzearen eskaera. Eta Baionan bada, Frantzia mailan ez dagoen beste leku bat, bada pausa leku hori, eta hor migranteek, muga pasatzea lortzen duten migranteek, 3 egun pasatzen aldituzte pausatzeko, eta beren destinuak nondik nora eraman. Badira, mundu biko mundu batean gira. Badugu mundu bat oso salbaia, oso zakarra pertsonentzat, eta denbora berean, kontestu hortan, ez dakitzagatik, ikasketagatik, elkartasunagatik, hainbat historiagatik ere, denbora berean, badira jendeak eta erakundeak, elkartasun zerbait erakusten dutenak, hemendik pasatzen diren gazte horiek. Oroituz berak ere gazte zirelarik
beren herrietarik joan behar izan zutela, behar bada hortaz horretzen dira. Agustin Itxaro, memoriaren kontura itzulita, Itxaroko ardarazten zigun, Euskaldunak bai izan gara sabailak, izan gara baita ere kolonizatzaileak, baina behar bada lehenengo leku horretatik edo posizio horretatik historia izkribatzeko zera hori ukatu zaigun enean, eta orain berreskuratzeko beharra dugun enean, iruditzen zaizue behar bada baduelgula alako arrisku handiago bat mitifikazioan akats horretan erortzeko, edo gure historiaren hainbat figura behar bada gehiegi apaintzeko? Hortarako lan zehatza egin behar duzu eta ezagutu behar duzu historialaria izan behar, eta ez da nire kasua, nik ez dakit zein den egoera, ez, baino gutxienez arriskua aipatu behar da. Eta nik jarraitu dut, xehetasunez pixkat Balkanetako gerraren kasua eta da benetan beldurgarria. Zer erakusten zen eskoletan, historia gisa, gerraren bezperan. Orduan, etxean, elkarrekin bizi ziren, familiak naziak ziren, kroatak, serbioak, besteak ez dakit zer, baina eskolan sortzen izan diskurtso mota bat, adibide bada, historiaren kasua. Eta, gutxienez, arriskua gogora ekarri besterik gabe. Behar bada, ukazio horren erreakzio bezala, ez? Bai, baino gerra bat etorri zan, Gerra bat etorri zan, eta ondorioak benetan beldurgarriak izan dira, eta gerra pasata gero galdetzen diote beren buruari, baina hor nola gertatu da. Ordan, segurazki hor faktore asko daude, baina, nik Drakuliken testigantzaren eskutik eta beste batzuen eskutik berriro ere hezkuntza sisteman jarri dute fokua, eta nolako historia zabaldu zen gazteen artean, eta iruditzen zen pixkat adibide beldurgarri bat, eta oso gertukoa. Hemen daude, eta guain dela gutxi izan da, eta orain daukagu beste bat Ukrainian, Sirian, kontuz kontakizunekin. Hori da pixkat nire mesua, ni ez naiz historialaria, eta orduan nesatzen esatera zein den orain, esate baterako elkan hori dagokionez, zehatz mehatz zein den egoera ez dakit. Badakit eztabaida badagoela, prentsan eta jarraitu dezertxo bait, eta batzuentzat da heroi bat, edo ia heroi bat, beste batzuentzat da guztiz kontrakoa. Morroi bat. Zorroztasuna, zehaztasuna, zintzotasuna, eztabaida, balio horiek bultzatu behar dira. 11:04 ordu erdiko atxeden aldia ingo dugu, bigarren solasaldiari tartea eman aurretik. Itxarozak zerbait gehitu nahi duzun, eta bestela zeuen artean ere, baldin badago galderarik edo gehitzeko ezer, orain da momentua. Bukatzeko, zurekin ados niz, historia nola egiten den, zer egiten den, zer hartu dugun, eman dezagun nik, ene eskolan ikasi dut, Dakarriko eskola bateko ikasle batek bezala garai berean, nos ancêtres les Gaulois, gure aintzinekoak galoak. Eta hori orain ez da egiten, zorionez, edo zori gaitzez, ez da gigu. Egan nahi dut, historia horretarik ere etortzen girela, eta egia da, historiarekin, zuge aipatu dituzun hori guztia, narrazioak, kolektiboa edo individuala, eta hori uste dut historiarekin gauza asko egiten aldela, zauri asko pizten aldela, gerla asko pizten aldirela, baina ere historia zintzuki eta humilki egiten balin bada norberaren hutsak eta norberaren estrabozoak eta kontuan hartuz jenden arteko beste batasun bat bezala egiten ahal litekela. Apezak egan ezake amen, baina nik ez dut alako nik egan. Bakarrik irakurriko dut Leopold Sédar Senghorren poema bat. Justuki lagoaren koloreak hainbeste
zauri hainbeste min eragiten baititu gure artean bertan eta munduan barna. Leopold Sedar Senghorek halako dei bat egiten dio bere anaia zuriari. Lehenik irakuriko dut frantsesez eta gero euskaraz. Cher frère blanc, quand je suis né, j'étais noir. Quand j'ai grandi, j'étais noir. Quand j'étais au soleil, je suis noir. Quand je suis malade, je suis noir. Quand je mourrai, je serai noir. Tandis que toi, homme blanc, quand tu es né, tu étais rose. Quand tu as grandi, tu étais blanc. Quand tu vas au soleil, tu es rouge. Quand tu as froid, tu es bleu. Quand tu as peur, tu es vert. Quand tu es malade, tu es jaune. Quand tu mourras, tu seras gris. Alors, de nous deux, quel est l'homme de couleur? Behar bada ulertu duzue? Ala nahi duzu itzulpena? Ah, bai. Anaia zuri adiskidea. Sortu naizenean, beltza nintzen. Handitu naizenean, beltza nintzen. Eguzkitan naizenean, beltza naiz. Eri naizenean, beltza naiz. Hilgo naizenean, beltza izango naiz. Zu aldiz, gizon zuria, sortu zarenean, arrosa zinen. Handitu zarenean, zuria zinen. Eguzkitarat zoazenean, gorria zara. Hozten zarenean, urdina zara. Beldur zarenean, berde zara. Eri zarenean, horia zara. Hilgo zarenean, grisa izango zara. Orduan, adiskide, gu biotatik, zein da kolorezko gizona? Hori da, Leopold Sedar Senghorek idatzi zuen poema bat, justoki gauzen erlatibizatzeko. Bueno, nik uste dut amaiera boroia izan daitekela hori. Bai, aipatu dutan Albert Memiren liburu hori, Portrait d'un colonisé, euskaraz aurkitzen alduzue, interneten, PDF moduan, jakinen atera zen kolonizatuaren ezaugarria, 1974an, aspaldiko afera da, eta txilardegi batek itzuli zuen Laresoro izengoitia erabiliz. Ara, hor duzue. Eskerrik asko, ez dakit inorke zer gehitu nahi duen, bestela kafetxorak, bai, bada galdera bat, pare bat. Bai, hortxe dator. Bueno, egunon, eta eskerrik asko bi solasaldiengatik. Oso interesgarriak. Bueno, lehenengo galdera izango litzateke Agustinentzat. Aipatu duzu nia, eta horren lotura historiarekin, baina nik galdetuko nizuke, gu benetan Euskaldunok badakigu zer gehan? Osea, nia benetan sortu dago. Ez ote da hortik arazo etorriko. Hau da, guk oandikan eraikitzen nahi geha, gure nortasuna, ez? Eta gaina modu dialektiko batean, konfliktuan, nolait esateko, ez? Azken urteetan gertatu zaigunan gatik edo. Eta ez aldugu hori ere pixkat mitifikatzen, edo ez aldugu mitifikatu, bai? Nik askotan, bueno, nire arazo izan daiteke ere bai, ez? Baina askotan entzuten dudanean, bai, Euskaldunok beti izan geha zapalduak, bi estatuek zapaldua dituzte, Frantziarrak eta Espainiarrak. Bueno, hori 19. mendetik aurrera izan daiteke horrela. Baina nik aurretik, eta historialaria naiz, eta artxibotan asko ditzen naiz, orduan nik ez dut hori ikusten. Zapalkuntza hori, bai gero bai, eta gaina Euskalduna, bueno, Euskararekiko eta, baina ordura arte, ez ote aigea hori ere pixkat mitifikatzen. Bueno, hori izan galdera. Eta gero bestetik, aipatu duzu arrazaren kontua, nik ez dakit, nik eztabaida hauek ere entzuten ditudanean zalantzak ditut. Bai, arrazista pixkat bagea, nik ustuke arrazista baino klasista gehala. Ze beltza bada ere, etortzen bada Afrikako potentado bat edo jeke bat, seguru, alfombra gorrilla jartzen diogula. Eta hor, etzaigu aixola zein den arraza edo. Europarren artean, bueno, errumaniarrak ere europearrak dira.
Baina hor askotan, nola badiran hijito errumaniarrak, hor, ez dakit, gaitzazten ditugu, ez da? Edo badugu horre, pixkat distantzia mantentzen du. Orduan, ez dakit, ez otetan gehiago klasista, erabili behar dugun hitza arrazista baino. Agian arrazista ere bagaia, Edo agian batek bestea potentziatzen du, baliteke. Ordenean, dantzango diozu, bai. Galdera zaila, Nire irudipena da Euskal Herria ulertzen baldin badugu entitate kolektibo gisa, bat nator, prozesuan dagoen entitate bada. Eta entitate hori garatzeko edo garatzen den neurrian, bizkarrean kontakizun asko egongo dira. Eta kontakizun horiek eratzen ari dira momentu honetan, eratu dira eta eratuko dira, eta zuk esaten dut zela prozesu horretan gabiltza, nik horrela ikusten dut. Baina hor, kontakizunen arteko borroka bat dago, eztabaida bat dago, eta horrela egiten dira entitate kolektiboak, ez dago beste biderik. Kontua da, pixkat, arriskuak saihestea. Eta mitifikazioarena izan daiteke arrisku horietako bat. Baina ez dakit ez nahi sentitzen kapasa esateko zein den momentu honetan egoera mitifikazioaren neurria zein den. Baina arrisku hori badago, seguraski orain dela 20 urte oso indartsuak ziren kontakizun batzuk momentu honetan oso ahulak dira, etorriko dira beste mitifikazio batzuk, eta dialektika horretan gabiltza. Nik eskadezaketan oso bakarra da, kontakizunak eratzen dutenei zorrotzak izatea, eztabaidatzea, bastez ere hori eztabaidatzea, eta ez gotortzea. Ez gotortzea, kontakizun horiek ez gotortzea. Baina, ez daukate, hola, besterik esateko. Arraza, klase soziala, esate baterako Siriako gerra piztu zenean, handik ihes egin zuten lehenengoak izan ziren medikuak, arkitektuak, irakasleak, eta hori guztiak oso ongi etorriak izan ziren esate baterako Alemanian, ateak itxi ziren arte. Badago horretatik zerbait honetan? Uste dut baiet. Uste dut gure munduen konbulsio etengabe hauetan arraza eta klase sozialak gurutzatzen direla. Nik ere pixka bat mesfidatzen iz eta feminismotik datorkigu hori ere, arrazializazioaren tematika horrekin, iduritzen zait gure lagu kolore berdinekoak ez direnak berriz subalterno leku batean asignatzerat eramaiten gaituela. Eta gehiago, zuk egan duzun bezala, klase borrokaren, enegaren fenomenoak dira, hori guztiak askotan, egiak urutzatzen dira beltz izatea, pobre izatea eta emakume izatea. Gero arrazializazioaren tematika hori, berriz ere estatu batuetarik etortzen zaigu, Angela Duvalen liburu hortarik, raz, klase eta emakume eta intersekzionalitate hortarik. Egia da ere, ni beti mesfidatzen naiz, entzuten dituztalarik, iragan auromatean literatur zale feministen topaketetan nintzen, eta hori, bai pertsona arrazializatuak eta hau, eta nik uste dut itzuri erabiltzen dugularik, beltz batentzat edo beste edo zoin jendentzat berriz beren subalternotasunean asignatzen ditugula. Eta uste dut arrazaren kontzeptua lehakorra da, iristakorra da, eta aipatzen duen hori bukatzen da Auschwitzen, beti genozidioak eta justuki Afrikan genozidioa izan baita, Ruandan. Hola bukatzen dira, arrazaren gainean finkatzen ditugun teoriak. Eta uste dut hori alde hortarik, beni bederen, ez dut maite arrazen gaineko bereizketarik egitea.
Eta uste dut gehiago dela zuk gaiten zuna hori, klase sozial borrokak, eta nahiz eta orain hain gira bereziak, hain gira puntualizatuak, hain gira bilakatuak, individuak, klase sozialen borroka ere pixka bat ezabatua da, gehiago da masa eta elitea gaurko mendean. Eta hor behar dugu hausnartu justuki zer den, eta behar bada masa hortan kolonizatu horiekin edo kolonizatuekin elkartasun gehiago iruten ahal dugu, eman dezagun, zuriak diren gure elitetako pertsona horiekin, gure elitetako egiten dut Euskal Herrikoak barne. Bazen hemen uste dut beste iruzkin bat edo galdera bat iruditu zaitlen, bestela hemen utziko dugu? Bueno, batez ere aspaldetikan irakurri nuen liburu bat Argeliari buruzko gerra, eta iparraldeko idazle izan zen, oso interesgarria izan zen, naiz gogoratzen, izeni eta... Jean-Louis Davanek idatzi du bere esperientzia, eta Xipri Alberbidek ere bai. Biek, bai. Interesgarria bat, zere egorria pasatu eta denetari trauma eta guzti, besterik ez. Bai, Euskal Herrian badugu justuki dekolonizatze mugimendu horien inguruko lekukotasun asko. Txomin Peienek ere bere gerlak ondatu zuen. Beraz, Xipri Alberbidek, eta ere hartzen bali maditugu herria astekariko zenbaki zaharrak, akausituko ditugu justuki soldado ziren gazteen gutunak eta lekukotasunak. Bai, materiala hor dugu, ez dugu esplotatzen, mainan hor dugu materiala bai. Ados, eskerrik asko guztiei, nahi duenak kafetxo baterako tartea, hor kanpoan, eta laurden gutxietan bigarren sorsaldiari emango diogu.